batetik ireki eta aurkituko batek maitasuna zari dela. Beste nonbaiten ireki eta ikusiko ditu poema sozialak edo politikoak edo badaudela. Hasieran zenituen buruan nola zuri gustatzen zaizkizun, afektatzen dizuten edo zuregan eragina duten gai desberdinak nahastuko zenituela liburuan, edo zer kontatu nahi izan duzu maitasunari buruzkoetan, zer poema politikoetan? Orain hasi naiz gauza horiekin arduratzen, zer orain arte oso modu intuitiboan idatzi dut. Ez nuen helburu bat, ez nuen gai bat aurretik erabaki, ez nekien zer nolako liburu bat erako zen, bakarrik idazten dituen nire guzipenak, nire gauzak. Bai, egia da, denetan egin dudan ariketa izan da iraganeko gauzekin konektatzen saiatzea. Ez iraganeko gertakizunekin, iragan hurbilarekin, duela urtebeteko kontu batekin, edo haurtzaroko gauzekin, edo nerabezarokoekin, edo gazte garaiekin. Konexio hori egiten saiatzea zaila da, zer, karo, memoriak faiatzen digu askotan, eta irekitzen ditu morrimuna, interesan arabea, nola bat, eta saiatu naiz, ariketa zintzo bat egiten, bilatzen, hain zuzen ere, konexio hori emozioekin, zer nolako emozioak, denok bizitzen ditugu horiek, baina askotan, kasu gehiegorik egiten ez diogun gaz. Rekonexio saiakera bat izan da gauza askoekin, barruko gatazkekin eta kontraesanekin. Ez da nostalgikoa liburuaren tonua? Ez. Ez zait iruditzen. Hain zuzen ere, gauza guztia gaindituta ditu da konola da. Baina tonu